Haupa, Nolako azte? Euskal Herriko bigarren batuka topaketa. Batuka topaketa? Bai, ez da zimentzen. Eta zer da hoi? Iaz lehenengo alizintzan. Euskal Herriko batuka talde ezberdinak elkarrekin jotzen duten eguna da. Eta nahiz izango da? Ez dakizu noiztan? Eta nu? Ez dakit, uste dela... Azte ondo, libre no, así que segurazki animatuko naiz. Eta zer da gaur komentzear? Ez dakit, zuak izu zer da? Zian ezer komentatu zertzen lagun hortan. Ez dakit. Larrialdiko botoia sakatu duzue. Zein da zuen larrialdia? Ez dakit zer da ganean hortan! Goizean taldeak auzoetatik joko dute, eta Okendo plazan aurrentzako tailerrak egongo dira. Eguerdian aurren batukada eta poteoa. Ondoren, bazkaria eta ukatzeko emanaldi nagusia. Baza garaia, Eta nortu jote gure bertan? talde bilua datoz, erasatea, bai. Bai, talde piloa daude. Toki guztiak diran, bai. Nafarroa, Gipuzkoa... Ja, zeiko nahi azalea. ¡Zatozte, zatozte! ¡Ibilizaren!